Mil esker. Ekitaldi nagusia bukatzera goaz. Egitarauak dakizuenez Trinitarios izeneko karpan jarraitzekoa da. Pasa ezazue aberri egun ona. Nafarroako korten ereserkiaz hasi gara eta kolore guztietako familia, ideologia, korriente nahi duzuen moduan independentista guztion ikur kolektiboa den Eusko Gudaria kantarekin bukatuko dugu. Eusko Gudaria gara, Euskadi askatzeko. Independentzia lortu arte. Aio eta untsa izan. Hora Euskal Herria! Hora independentzia! Hora!